herri honetan erradikala izatea, independentista izatea da. Bizi dugun testu ingurua ez da ausazkoa. Eskuin muturraren oldarraldi betean gauden honetan, ez da ausazkoa Euskal Herrian euskararen kontrako oldarraldi oso bat bizitzen egotea. Ez da ausazkoa oldarraldi antifeminista. Ez da ausazkoa espainolismoaren gorakada. Ez dira ausazkoak Nafarroa zatitzeko dauden mekanismo guztiak. Eta ez dira ausazkoak herrien burujabetzaren kontra dauden mugimendu guztiak ere. Euskal Herrian fascismoaren gorakadak forma zehatz bat hartzen du, eta euskaldun ongoan jartzen du begirada. Nafar gazteok argi dugu zein den bide horria. Independentzia. Eta guk argi utzi nahi dugu datozen hilabeteotan, Nafarroa zatitu nahi duten horien aurrean, Nafarroa bat eta bakarra indartzera goaz. Nafarroa garaian, iparraldetik hegoaldera antolatu ditugun independentziara egunetan. Abenduak 13, Tafaia eta Iruritan. Abenduak 27, Sakana. Urtarrilak 2, Oiaran. Urtarrilak 17, Leitza. Urtarrilak 17, Iruñerria.